Arditurrin oso kondaira zaharra dugu. Erromatarrek meategietan lan egiten zuten garaikoa. Sakonegi zulatu eta harri handi bat aurkitu omen zuten. Urrea, harri bitxiak eta diamanteak elkartuta bezala distiratzen zuena. Eta ez zuen eguzkiaren beharrik distira egiteko. Hiri baten tamainako hiru zatitan banatu zuten, meategitik ateratzeko. Ez zekitena zen Aiako harriaren bihotza lapurtu berri zutela. Mendi Nagia ez zen segituan jabetu lapurretaz, baina esnatu zenean, erromatarrak konturatu ziren egindako akatsaz. Bere sakonetik hiru jantil amorratu atera ziren, eta egun luzez beren hiru tontorren gailurretik, mendiko azaletik erauzitako arroka handiak jaurti zituzten. Bukatzean dena suntsituta geratu zen. Bihotzaren hiru zatiak erasoaren abar hotsan galdu ziren. Gizakiek urrutiko hirietara ihes egin zuten. Baina izaki magikoek, gaur egun mitologikoak deitzen ditugunek, ez zuten hainbeste zorte izan. Aiako harriaren bihotzaren menpe zegoen beraien boterea. Berreskuratzen ere ezin izan zuten lagundu. Nora joan ez zutelarik, geratzen zitzaien magia apurra erabili zuten mundu magikoan ezkutatzeko. Garai honi mendiaren mina deitu zioten. Gaur egun ere norbaiten zain jarraitzen dute, hiru zatiak aurkitu eta elkartzeko bezain ausarta izango dena. Orduan bakarrik itzuli ahal izango dute bihotza bere lekura. Eta Aiako harriaren babespean, gizaki eta izaki magikoek iraganean zuten bizitza berreskuratu. Antzinako historia eta ipuinen bidez, guregana iritsi den behinolako garaia.